Iñigo Lazkano, Laboral Kutxako zuzendaria, nesken taldeari dagokionez, aurten denboraldia izten ari zarete ia da, oraindik ere Vuelta Espainiako horretza falta zaizuela, baina denboraldia itxita ia, jakineko genuke zuen balorazioa nola jun zaizuen aurtengo denboraldian? Bueno, balorazioa positiboa esango nuke, ez? Azkenean denboraldi txukuna atera zaigu, bai Euskaldun, Espainiako Kopa eta UCI mailako lasterketa batzuetan protagonista izaten saiatu gea, bakigu hondikan pausoak eman behar dazkaula maila horretan, baina Espainiako txapelketan egindakoarekin ere oso gustura gelditu ginen, talde osoaren lanarekin, eta orain, zuk esan dezun bezala, Espainiako itzulia gelditzen zaigu eta ilusio eta motivazioz gainezka gaude. Albiste eman dezue aurten, esan dezue urren urtera begira pauso handiak eman dituzuela, nazioarte mailan egonkortu taldea eta World Tourrera pauso eman, horretarako ere lanian egon zarete aurten, ez? Bai, ez da, azkenean lanketa handia da, ez? Hilabete lan aurreratzen saiatu gea, eta datorren denboraldia diseinatzen saiatu gea denborarekin, horretarako Laboral Kutxa eta beste zenbaiten laguntza benetan oso garrantzitsua izen da, eta planifikazio on bat eginez, pentsatzen dugu, datorren urteekan talde polit bat izatea, eta etorkizunean, zuk esan duzun bezala, World Tour maila horretan borrokan behintzat sartzea. Etorkizunerako txerrendulariak dituzue dagoeneko, Idoia, Usoa, baita ere Ariana edo Jurani aurten etorritakoak, baina baita ere beharko duzue, norbait fitxatzea. Bai, hori da, ez? Eta hilabete hauetan egindako lana, hortan datza asko, ez? Azkenean taldeak errefortzu handia behar du maila horreta egokitzeko eta horretan gabiltza, eta ikusiko da datorren urtean dela zela gelditzen den eta seguru talde kompetitibo bat lortzeko aukera izango dugula. Aste honetako albistea da, Espainiako Federazioak egingo dituen eskakizunak urrengo urteetara begira UCI mailako emakumezkoen taldeentzat, UCI kontinental mailakoentzat. Zuen bidean ondo datorkizue, baina seguro zuk badakizulako emakumezkoen txerrendularitza Euskal Herrian aldatuko duela asko. Bai, azkenengo egunetan izan dugun albistea, ez? Federazioak atagituen baldintza horietan, gure bidearekin bat datorrela ere esan daiteke hein handi batean, ez? Idoia Eraso, Laboral Kutxa taldeko txerrendularia, Euskaldun txapelketa amaituta, dagoeneko lasterketa guzti gatzen zaizkizue aurtengo denboraldian, baina oraindik ere egurra emango duzue, baina guazen errepasatzera pixkat nola junden aurtengo denboraldia, aurten taldeak beste aurrera oso bat eman duelako, zuri esker eta zure taldeari esker. Bai, ez, iaz esan genuen aurrera pausu bat emango genuela eta hala izan da, ez. Taldekide berriak sartu dira taldean eta oso maila polita erakutsi dugu lasterketa guztietan. Eta, gure helburua pixkanaka azten joatea da eta aurrengo urtean ere pausu bat ematen dugun. Ikasketa prozesuan zaudete, aurten ere irabazten ikasi duzue, iaz irabazita ere aurten sendoago, Espainiako Kopaetan irabazi duzue, Euskaldun txapelketan, UCI lasterketak ere lehiatu dituzue, UCI World Tour ere. Pixkanaka taldeak forma hartzen du eta pixkanaka etorkizuneko erronkak gainditzen dituzue. Bai ez, jadanik talde lana eta nabaritzen ari da. Adibidez, Juraniren top 10 bat Eibarko lasterketa batean World Tourrekoa eta hori oso polita da taldearentzat. Eta gero esan duzun moduan ez, Espainiako Kopa batzuk irabazita eta Euskaldunen bat ere bai, eta oso polita eta taldeko lanari esker ere lertutako lana. Espainiako txapelketetan txapeldun bikoitza izan zinen, errepidean eta erlojupekoan, horrek esan nahi du taldeak eta zu maila oso onean zaudetela. Zuk nola baloratzen zu pertsonalki denboraldia? Oso positiboa izan da ez, pixkanaka hasi izan naiz, ikasketak direla eta maiatzean beti badaukagu pixkat exigentzia maila handia ikasketetan, eta gero txapelketak prestatu ditugu hori egia da, eta talde guztia oso ondo aritu gara, talde lana nabaritu da eta hor emaitza ez. Urrengo urteetara begira, taldeak erronka handia hartu du, World Tour mailara pasan nahi du, pixkanaka, azten ari zareten horretan, zu ere parte gainera, erronka handiak urrengo urteetarako. Bai ez, hori da erronka bat, ez da obsesionatu behar ez da erronka horrekin ez, hor dago helmuga eta horraino iritsi arte pausu batzuk eman behar ditugu eta saiatuko gara behintzat. Zu pertsonalki nola ikusten dituzu urrengo hilabeteak eta urteak? Ia denboralia bukatzeko gogo handienekin prestatu beharra,
Eta, bueno, deskantxo bat egin ondoren, orain berriz martxan jarri gara, eta ea zer moduz bukatzen dugun. Usoa Ostolazarekin gaude, laboralkuntza taldeko txirrindularia, duela 2 aste, sopelan, garaipena lortu zenun, zure lehenengo garaipena, eta imaginatzet hori dela, denboraldi honetako momenturik berezena zuretzat. Baina denboraldia ondo junda, bai taldearentzat eta bai zuretzat, ez? Bai, nik uste lehen urtetik aurtena aldaketa handia indula taldiak, ja lasterketan aurretik ja planteamentua eta lasterketa korritzeko moduan nik uste oso desberdina dela, pixkanaka nik uste aztengoa zela eta ikasten, eta ni bentsat nire partetik eta nik uste talde guztia aurten askoz gehiago igala gozatzen, da nik aurrera pausa handia ikusiet. Eta bai, hori, lasterketa bereziena niretzat nik izango nuke hori, endala 2 aste larrabazteran. Pertsonalki eta fisikoki nola nabaritu zea urte honetan aurreko urteekin konparatuz? Bueno, maiatzan nahiko gustua sentitu nintzen pertsonalki karreretan, lasterketetan. Gero udara, erdipurdikoa junda, berroain denboraldia maiera hon bat iteko gaigean. Hori. Esan duzu, taldeak hobera egin duela eta hobera egiten jarraitzeko asmoa duela, publiko dagoeneko World Tour mailara salto eman nahi duela, pixkanaka hobera egin behar dezue zuek taldearekin. No, eski guk azkenean taldeak ematea azten nahi deugun, eta nik uste bide honetik guazela. Sorte hon, eratzen danak. Eskerrik asko.